Kontrara, beste bide baten alde egiten dugu guk. Aurretik ere beste askok jorratu dutena. Ez da biderik errezena, ez da azkarrena ere, baina aterabide erreal bakarra da. Palestina osoaren deskolonizaziora eta estatu zionistaren desagerpenera bidean, Israelen konplize guztiak konfrontatu behar ditugu. Boikota, desinbertsioa eta zigorrak bultzatuz eta entitate kolonialarekin harremanak hausteko presio eginez. Israeli armak erosten dizkieten enpresa eta instituzioak. Armaz, trenez eta autobusez hornitzen dutenak. Bere irudia garbitzen laguntzen duten instituzioak eta kirol zein kultur ekitaldiak. Arazoaren erroa desitxuratzen eta erresistentzia kriminalizatzen duten alderdiak eta komunikabideak. Palestinarren aldeko erretorikaz Israel indartzen duten gobernuak eta haiek osatu edo babesten dituzten alderdiak. Horien guztien aurkako borroka da Israel ahultzeko aukera bakarra. Israel eta bere genozidioa hemen ere hasten dira eta hemen jarri behar ditugu bere desagerpenerako baldintzak. Borroka hori, eraginkorra izatea nahi badugu, ezin dugu instituzio eta alderdi konplizeen eskutik egin. Borroka hori, mendebaldeko potentziei eta euren interesei men egingo ez dien indarrekin egin behar da, bai Euskal Herrian eta baita gainerako herrietan ere.